Buruko hura nork egin zion jakin nahi zuen sakeltxoak. Egun batean, sakeltxoak burua azaldu zuenean lur meta baten erdian, egunaren argitzea ikusteko, burukoa gertatu zitzaion. Biribila eta marroia zen, txorizo baten antza zuen, baina okerrena hauxe zen, buruan erori zitzaiola. Hau da hau, esan zuen bere artean sakeltxoak, nork egin ote dit hau buruan? Baina hain motza zenez begiz, non ezin izan baitzuen inor ikusi. Zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion orduantxe hegan zetorren usoari. Ni? Ez, zergatik, nik honela egiten dut, erantzun zion, eta txasta, tanta zuri bat erori zen lurrean satortxoaren ondoan, eta eskuineko hanka zipriztindu zion. Zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion larrean bazkatzen zen behorrari. Ni? Ez, zergatik, nik honela egiten dut, erantzun zion. Eta plosta, plosta, bost bola handi eta lodi erori ziren astun ia satortxoaren gainean, izutu zen benetan. Zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion erbiari. Ni? Ez, zergatik? Nik honela egiten dut, erantzun zion. Eta tar, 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 15 bolatxo pasa ziren ziztuka satortxoaren belar ondotik. Jauzi eginda libratu zen larri. Zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion ahuntzari, bere ametsetatik irtenaraziz. Ni? Ez, zergatik? Nik honela egiten dut, erantzun zion. Eta klasta, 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 karamelo koloreko mokordo mordo bat joan zen lurrean prilka, eta satortxoa dastatzekotan egon zen. Zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion hausnarrean ari zen behiari. Ni? Ez, zergatik, nik honela egiten dut, erantzun zion, eta plost, opil berde marroi bat zabaldu zen belarretan satortxoaren alboan, eta satortxoa asko poztu zen buruko hura behiak egin ez ziolako. Zu al zara buruko hau egin didana? Galdetu zion zerriari. Ni? Ez, zergatik? Nik honela egiten dut, erantzun zion, eta brot, metatxo bigun eta nabar bat erori zen soroan. Satortxoak sudurrak tapatu zituen. Zu al zara buruko hau egin di galdetu behar zuen berriz bai, baina hurbildu zenean ikusi zuen bi euli beltz eta gizenak zirela, jaten ari ziren. Noizbait hauek bai lagunduko nautela, esan zuen bere artean satortxoak. Nork egin dit hau buruan? Galdetu zuen orduan. Egon geldi, agindu zioten burrunba euli biek. Eta gero, buelta baten buruan, honela esan zioten. Argi dago, zakurren bat izan da. Orain bazekien satortxoak nork egin zion buruko hura. Kixkurrek, harakinaren zakurra. Ezin arinago goratu zen satortxoak kizkurren txabola goitik. Eta plis kainako beltz batek hartu zuen lur zakurraren buruan. Eta satortxoa poza zoratzen lurren barrena ezkutatu zen berriro.